betetzen dut handia. Eta, zuek egin behar duzue putz, oso handi, baina putz handia, erraldoia, 1, 2 eta 3! Ez dut putz. Handiagoa. 1, 2 eta 3! Horrela. Ia. Egingo dugu beste gauza bat. Formula magikoa. Nik txikitan ikasi nuena, abrakadabra pata de cabra. Baina oso alde, 1, 2 eta 3! Ikusten duzue? Pasatu da poltsiko horretatik, poltsiko horretara. Pasada! Baina bizuek magia egin duzuelako. Bestela, ezin zen. Wow! Zer pasada! Bueno! Es que mi casa